Tikan gora diteko, azkeneko ligan 10. entzuten eta bere ibilbidea Premier Liguen Erneko Palmer Mendiko jokalaria goian eustutzen erra zeharo aurreratuta ez da azken arinean Moises Caicedo keridu areak txautiketa eta horren jaietako neto aldia bizitu nahi honetan narratik orduko hartan, gola berak egin zituen. golak egiten da, ez da txarra hori. Maila handikoa, oso handikoa. Ezkerra. Nabaritu zen. Frisek, goitik erraztasunak partidaren hastapenean bezalaxe eta Realak gola ikoina. Ondo babestu Alex Remiro, hortik eta Joao Petkoina. Ondo babestu Alex Pedro. Ligako lehenengo partidan egon dira. Cole Palmer eta Rhys James atzelariak egin du jaurtik eta kapitain lan eta malo gusto Frantziako selekzionaria bitartean Palmerren saiakera baloia langa gainetik kanpora atera da. Nola hartuko zuten Enzo Fernandez eta horregatik